Kaixo txoriene, egunon, eguerdion, Zigor Iturrieta. Berdin, Patricia. Gaurkoan asteazkena, bakitzu asteazkenetan ekartza ditugula, bertako errezeta tradizionalak, betiko errezetak izen horrekin, eta gaur nire partez ekarri bat tradizionala, patatak saltza berrian. Klasiko, handi bat. Eta, legatza jarri dut apurtxo bat. Ja, hori, behira neuen, patatak inbarzen ditula, da buruak eta hori bai, nileo batza. Ekarri dut, lagungarri bezala. Ez pentsa dut, patatak zerbitzatu, baina gainean legatza apurtxo bat. Baina, ostra, hori aukeratzako da. Ja, baina horrekin ja niri gidei guztia estropatzen dira. Zer, nik, saltza berrian hau ez zer da, diru gutxea zeukatena, lehatza aukera ez, burua juko zien arrandegira, da buruak merketxoa, eta tak, buruak, baina gero ja lehatza, bi puntu zer. Horregatik, guk emango baukeria merke, eta gero nahi dauenak jarteko lehatza. Zuk ze karri dozu, ze errezeta tradizional. Ni buru hoiek kendu ingo diet kokotxa, eta ingo ditu dana, kokotxa saltza berrian. Ala ba. Merkia baita ere. Merkia, bai. Pixa garestixo bada. Nik kontoko zut nire errezetia. Bota. Lehengo ingo, arrain salda, barazkixak, oliba olioa, ardaua, ura eta arrain azurrekin 20 minutuan subasuan. Bitxartean kasola baten tipula eta berakatza erregoziko, gero patatak xaflatan gehitxu eta ardo zurixa. Alkola lurruntzen danean arrain salda botako zau eta utziko zuestitzen. Gero oliba olio txorrota bat, perrexila, ondo egosi, eta bukatu baino lehen, 3 minutu lehen hau edo, legatza kasolan jarriko, 2 minutu alde bakoitzetik, eta patatak arrainakin zerbitzauko ditugu. Beraz, hasiko gara, oinarri xaitzen. Orduan, buruak ez ditu izango, berez, patata saltza berdean gure txien beti dinda, normalean, beti izan da buruaren atala, erabiltzen dana, non, badauden oraindik horre legatze eta aragi zatiak, eta hori izan, gehien bat, errezetat, aprotxamenduko bat, erabiltzen zana, gero burua, azkenengo minutuetan, baina guk aldatu dugu, lehatzagatik. Lehatzagatik. Donostiko lehatza. Donostiko lehatza, kostau jate. Presixo ez da aldain berba? Ez. Kalidadeko ekarri dute, orduan, kalidadeko produktua danean, Patri? Ordainin bida. Ordainin bida, eta horrek ez toka sekretu, ordaintzia holan da. Bueno, alaxe da. Esan da, errezeta hau, Julenek zenbat aldiz jartzen digu, errezeta hau txiroena esan. Ni ez gustatzen esatea txiroena. Egia da, hau da, gehiago esango nukenik errezeta bat, aprobetxamendurako errezeta bat, ez? Azkenean, buru horiek eta normalian askotan jendeak, lehatza saltza berdian eroingo zuen, erosten zuenean, eta buruak beti etxera ematen ziren, ni oraindik gaur egun buru eramaten dut, bai salda bat egiteko ero, eta salda egin beharrean, zer hobeto, patata batzu saltza berdian ite baino, ez? Orduan, lebatzo honi, bi errezeta ataratzen dizkiozu. Eta gainera, bete egiten dutena, ze hor sartzen da patata. Zemat gozete, zemat ekidin eute dituen patatak, ez? Patatari esker, diruik ero etzeoenean ero tripa bete, baserrietan da gehien bat, patata ia beti egongo zan, eta bestela presio honian lortu altzan, eta patatekin zenbat errezeta dauzkan, Patri. Eta horrek itxotzuna da, hori bete, ez? Hori da, eta energia gaina, hidrato pila dauzka, asala jana alda, ez dauko goitxureik asala jateko, baina asala jana alda. Labian dienien bai, baina gixauetarako eta ez daula goitxurarik, ez? Ez, eta egia dako patata hau egingo genituen asalda guzti, gero serra eta mostera asalata, gero askatu egingo zanero, eta esan hain ondo geratuko hor asal pusketak, ez dauko goitxuraik. Baina patata frigitxu batzuetan, asalak egin dabe oso goxua daude, hor zuntza sartzen ditugu, minerala sartzen ditugu, asalean daudenak. Hor, sagarrakin da beti izaten dugu, aldala, fruta eta sagarrakin jan behar dugu. Patata ere, ondo garbituta baldin badao, eta gaina etxeko badao beto, zalbakigu etxean ze bota diogun, ongarririk, pozoirik bota badigu. Hortuan, izate itxuzue patatak? Gure amak ja ez du izaten patatak. Lehen beti, gure baserrian beti izan dugu, eta zabaian eukiten gendu zen. Lana daukie patatak edo? Ez, patata lanik ez, baina, gerrixe, eta gero, ateratzen da hori, Lana, berez da, porroa izango zan modu, ikia azkenian da, zuru egin zanja bat, han patata erdi bat sartu, gero hartu, lur desente gainean jarri behar zaio, eta gero lana berez ez du ematen, ez zer gehiago, utzi, atarako da lorea, eta landare atarako da, eta gero atarako ituzu patatak, eta ateratzen da, gerriak landu behar du, baina baratzean zerrek ez. Nik uste interesgarrixa dela hau kontatzea gure ikusentzuli hoi, ez? Ze batxorinen bebai, itxen dugu berba
kameratik kanpo. Bai. Igual kameran aurrien baino geixau, ez, batzutan. Eta hori, bideo gara kontatzen, hortuana eta. Ja, piperrak eta tomatea ja, kentzen gabi, zurrixa dan honetan, ja, estia hasiko, eta zigorrek lehen partekatu duzku errezta bat oso goxua. Gure etxean aurten tomateak desastre bat izan dago. Tomate gehienak erdi erreta eta gondie, eta gaina asko ez tira heldu. Hor berde gatu die, eta lehen guztua lehen gunean, landareak hankentzen hau zen, eta nire amari autu zitzaion, goratu zen da, ostra, zinemaldia, tomates verdes fritos, eta zan zuen, horrekin buelta bat eman barri, eta hartu eta egin zituen, hartu gazpixa botazien, ogi birrindutik pasa bakarrik, gero fregitu egin zituen, eta bere hortan jazituen desazien zigor, zoragarri da, nik hor pixat, claro, Mauri bakarrik, Mauri telebiztara eman behar du, baina beste buelta bat eman behar dio. Eta egia da hainbat errezeta duela, etxean frogak egin ditut, eta nik etxean indu dena, Patri esan di bainera, eta guk hor kanpoan baratzean berdea daude horrek, eta horrek ez dira helduko. Eta horiek, xerrata moztu, gaz pixka bat bota, eta alberginiari, ero kuiatxori bezala horrek ura pixka aterako dira. Lehortu, irinetik pasatu, arrautzatik pasatu, ogi birrindutik, eta frigitu. Hola, milanesa antzeko zerbait, zoragarri. Gero beste frogati nuen gazta tartean, San Jakoboak, claro, semia zantziaten. Zer da hori? San Jakoboak. Badira, San Gezurra esaten, ezabiz. Ezean, ziren, tomate San Jakoboak, eta oso goxuak geratzen die baita, eta, tomate horiek botatzea baino, aprobetxa inbidi, azkenean. Eta tomate saltzeare inalda berde hauekin, Egia da, azidoak eta azukre gehiago bota behar zaila. Aputxat garratza geretuko da. Bai, horre kipula gehiago jarrita, eta ero azukrea holan, esaporia bezta berdin tomate saltza batera, baina bota baino lehenago, hoxe, patatak saltza berrian moduan. Hemen dana berrera bildu behar da. Hori da, behitxu, nik tomatiak, zorako keia. Tomatiak jarri itxut aurten, baina zuk esan dako estiazi, beraz, errezetia lapurtuko zut. Eta negurako, emongoztazue, zuek bestakit hortu daukotzun edo esperientzeri, baina emongoztazue ideiak, untxeze jarri urritik aurrera. Ez patatak, kalabazak, erremoratxa... Azata sartuta eukimazen, asaloreak, brokoliak, borraja, olakoak, baina horre lana, Patri, Jakoba, rekondo, dagoezo pillo. Horre Euskadi irratian hartu, eta berari konsulta inaldi oso, eta berak erantzungo dizu gustura asko. Esan gozat. Ni momentuz, hemen txaukau erregozten, porrua esan minauen, porrua ontsa daukatezkoan tipula eta lau berakatzatal, eta ontsa ingot, arrain salda, horretarako. Porrua, jarriko, momentuz, itzalitia. Gero, porruan berdia bebai. Ana, porru osua. Bai, eta porruan berdia, ukitzen badozue hor, etxian bateon bate ukitzen bozue, barazki krema bat indozue, gorde, eta horre bebai. Daukotzuen porru danen berdia. Gero, jarrikotza bebai, lau barrengorritxo. Antzinako errezetetan, asko erabiltzen zen barrengorria sartziena. Errezeta batean baino gehiago ikusiko duzue, salda iteko garaian barrengorriak erabiltzen. Olako, antzinako liburu batetik hartu dut errezetia, eta harritxun jat barrengorrixena, baina esan dut betxu. Nik ez dut, normalian barazki saldai ez dut barrengorririk jartzen. Beti gainera, porrua eta azenarixua. Azenarioa, beste bat, lehen azala esan dugu patatana eta azenarioa ekologikoan baldin badukazue, ondo garbitu lurrez, eta azala janalda baita ere. Guk gure txian, nik azenarioak, oitxura daukat, juten hartu, atera, uran txorrotan nazpian ondo garbitu, eta bere hortan jaten ditut. Eta aldara txikiak, bestiak finak, bestiak ja gortzen, handiak gaur, jentea juten da, nik uste ditu denean, horre, granelean daudean, azenarioak, haundixak hartzen. Gauza askotan txikiak hobeak garela, eta azenarioetan, hor finak eta horrek, gordinen jateko asko zobeak. Nik bakitzu ze hartzen duten beti haundixenak? Zein. Hortan naz, arratoia, ez esaten da, behiratzen dutena. Bai, eta handixak zertan, beti goten dira, ez granelian eta ez dia izaten, baina normalian, tipuletak, freshuak izaten dira, iru presio baten beti, bat berrogeita maneko euro bat, bat hogei bi. Hori txorta bat. Hori, txorta bat. Eta orduan batzuk dute txiki-txikixak, beste batzuk haundixea eta hori biltzen zein izango da haundixena. Bai, olakoan az, bai, behitxo. Orduan juten mazate, olako denda, frota denda bat, supermerkatu ikusten baduzuen norbaiten bilatzen. Gero, batek idatzezustan komentarixe bat, Japonen egon nintzen, laban bat erosin hauen. Bai.
ez dakit, 200 eurotan edo. Gero esango izut prezioetaz, euskeri bat. Kita askoz begarez dixaba dauna, baina, bueno, ni holan azteko da, laban bat 200 eurotakoa, eta gero ekarri nauen, maonesa japonesa hori, badau bat marka bat, ban, euro terdi balixo zauena, eta hemen lau. Eta batek esarostan, 3 euro aurrezten hor maonesagatik, da, gero gan, bajia, laban, ez da gizeta, bai, holakoan, holako kontraesanak. Hemen txagoa da, kilo terdi, 2 kilo arrainan esura. Salsa berdian itxeko, hau erabilga, hau izaten da aparta. Eta hemen bauko zuen txupatzeko, gero hemen bitartean sartzen da, badago jendea begia gustatzen zaizkiola, eta hori egia da. Nera mai. Nik, ez dutzu konta anekdota hori. Ni nasoso begizalia. Hemen oindala urte asko konta honaben, da zuk hori ez duzu zeltzen. Etxebarre jatetxean lan iten nuenean, gozogintzako dena nik iten nuen. Bai. Eta iten nituen bonboi batzuk, oso goxuak. Bai. Eta, arratzaldetan, bueltatzen itzenean guardian lan iten gendun, lauterdi galdea bostak segun noiz bukatzen gendun, eta 8 galdera berriro barrura etortzen ginean. Eta beti bonboi ematero faltaz. Eta ematen zuten lan guztiarekin. Bonboiak desagertzia ematen zian amorru bat, eta zegoen zagutxo ematero arratoien bat, bonboia jaten zidan. Lankiden bat. Bai, goiko bat, gaina. Eta gero, kontua da junitzela, arrainetako gana, eta zanion, gaur arrainen begiak gordizkia. Ai, ama, txokolatien edo inzinon. Artu, txokolatetik pasatu nituen dolako bonboi perfecto batzu borobil egin nituen. Gaiztua. Gaiztua dira niri lapurtzen zidatenak. Gehiago zidaten lapurtu. Hartu, jarri nituenan, eta gauia bueltatu nitzeria, nazkagarria, la ostra! Zer zan hori? Da, gelatinoso, gaur garrinik. Ordutik aurrera, ja inoketzen. Hori, eskerrak esan dozula, hemen txorien enolan ikusten badugolako bonboi batzuk, ja zalantza aukiko. Bueno. Alex, nik uste dut hori zuretako doian. Hori da, Alexen dago, horako truko hon bat. Ez negaina moduan utzi montauta, baina gazpillo batekin, edo... Horako zerbait ikia... Pertsona gaiztua, apur bat, Ez, baina nire esan, niri lan ematen zidaten zerbait, gero nire lan izorratzen zidaten, Patri. Bai. Esan hori bai ez tala egiten. Bueno, perrexiran bebai sorten batzuk, surtoiak belarra bebai jarri gotzat, eta... Hemen txe, honei imangotzau, 20 minutu, zu bizixan. Eta gero, aretsu jaten aholan, aintzinako liburutan bebai jarten zaben, karo, ardo txurixa, hemen gixatuan botatzea, 200 mililitro, baina 200 mililitro bebai, arrain saldai. Nik arrain saldai, normalean ez daukat oitxurerik botateko. Baina, bueno, liburuak esaten badau. Ibai karramarroak ingen nituenean, saldari ere, ardoa bota benion, txuria, eta ematen dio beste ikutu bat. Eta okitzen dago ez. Baina, nik ardoa olako izaldei eta ematen die beste ikutu bat, eta aragi salda bati ere probatu zazu, eta, bueno, garestixo bat atzen da, baina hobeto. Bueno, patatak dienez gaurko protagonistak, naiz eta, bueno, eraman arraina da, eraman lehatza da, dotoriak izan, baina berez protagonistak patatak. Beraz, hasiko gara zuritzen, eta hau joango da xaflatan. Bai, hemen. Izango bazien, okinerako olan xafla loditan. Lodixa. Hori da. Eta nik uste dut bi pare, berez, bueno, egon gara, eta uste barruan gordeta, segun baduzko, katxarreria, kanpoan da barruan. Nik kasuran enauen rondoia. Hori, paia egiteko ontzia bezalakoa dana, pixkat altuagoa. Orduan hemen nik uste dut bikinero nahikoa izango dala, azkenean, bueno, horri izaten da, olako zabal batean, eta pena da, lehatza olako, bueno, ingo duna, olako lehatza, gero atal bat bakarrik jarri hemen, eta bestea arrautzestatuta etxean jango dunik. Esan, ez botatzeko, Dios. Bueno, eramentzazuzu, Patri. Bueno, patatara bueltatuta. Ameriketatako handeetati datorren barazki bat da, duela 8.000 urte ja bakitean jaten zila, 4.000 barietate baino gehiago daude, eta, bueno, hor, tamaina, kolore, eta forma ia guztietakoak, ala ere, bueno, munduan zehar jaten direnak oso gutxi dira, baina, han, egotez pila daude. Kanaria ruartetara euskaldunoko ohitura daukagu jutea, hango ja zerbitzatzea dituten hauek papa arruga, horrek patata simurtuak, hoiek han egiteko patata beltza esaten dute berai gehien gustatzen zaidana, baina han Kanaria uhartetan bakarrik ja 5 espezie ezberdinak badauzkate. Orduan, bueno, munduan pentsa zenba patata dauden. Hala ere hemen gu normalean 3-4 besterik ez dauzkagu. Perun ez da daukiela zenba patata mota?
Perun pilagaiak kolore danetakoak, laranjak, moreak, urdinak, balzak, pila bat. Garai batean pentsa ze garrantzi zeukaten, txampon moduan ere erabiltzen zirela. Hau da, trukerako, hori gizakian behiti egin du, ez? Truke moduan, patata erabiltzen zen. Eta, alde batetik normala, patata lehen gota behin errezada landatzeko, eta ematen duenarekin, zenbat tripa betetzen diren, patatakin bakarrik. Beste zer espaldin badukadu ere, patata bakarrik izan da, elikatu alzara. Orduan, gomendatzea estazu horturako patatia jartia, o ez? Baina, saldu iten dituzte baita, eta prezio oso honian. Nik ikusi izan ditut. Tomatiak be, eta piparrak be. Baina ez hain prezio honian. Patata oso prezio honian, alderatuta, eta asko igo da, Egia patata pila bat igo dala, eta hor bai alderatzen da, bestea tomateak eta, baina patata astakeri bat igo da, eta bera ze garrantzia zeukaten gu horre hon ginean, La Palma uartean, Patri, badaukate teknika bat, kordon trenzado ditzen dana, eta maztiak anazten dituzte teknika horrekin, ez? Hori izan, baratze berdina, ze terreno gutxi zeuskaten, baratze berdinean, ereiten zuten irailean, matza jartzen zuten anazten, zeukaten maztia zuaitzan, eta gero bere adarrak luzetara zabalduta, parra batzuen gainean. Matza jasota gero, adarrak kendu gabe bildu iten zuten, hartu bildu. Trentza bat izango basan bezala? Hori, bilduta danak, iribilduta. Bola handi bat bezala izango basan, fardo bat ingo bazen zuten moduan ostoekin, bere adarrekin, enborran gainean jarri, eta azpiko geratu zen aldibre, hor patata ere iten zuten. Patata jaso, eta berriro irekitzen zuten, gero, patata gaina bi usta data batzutan. Eta gero irekitzen zuten berriro, hartu, adarrak, kendu, bilduta zeuden adarrak, luzartara jarri, eta, hor interneten badaukazu, oso interesgarria, ardoak, txuriak oso onak egiten ari dira, gudaztatu genituenak zoragarriak, gero daukate beste bat. Bai. Emanztasun probatzeko. Probatu gendun, ez? Hau, pinuaren, hori da, pinu kupeletan egindakoa, eta arek, erretxinan zapora zeukan pixka gehiago. Kolako errezeta baterako beti esaten dugu, jarri bihar badozue, ardaua, jarri bat, igual etzinuna holan egon bidauko zure zita bat edo zure, ez dakit, emaztia zure urte hurrenean, baina erango zinuna. Erango zenun. Hau da, horrek saltzeit uste briketan 80 zentimogatik, olako bat ez, baina hori. Zer, horrek egia da, zer, arroa daite da hori. Izango da. Egunean behitu, ekarriko gidoi baten, ez da, zigor, ardau naturalen inguruan egon garealen berbaitzen goixian. Eta ez da, behitu, hori txorien modan daude, jatetxetan ardau naturala modan daude. Informatuko gara eta kontaukotzu egu. Saltza berri egiten ari gara, Euskal Herriko saltza universaletatik bat, eta ikurriñanen kolorekoa dauzkagu, ez? Lau dauzkagu, hori dira saltzak universalak, claro, iskinetako beltza, izkinetan baltza dago? Ikurriña aldamenetatik, nahi dut esan, marrazki bat iten bazu beltza izan, alda, nik hor sartu dut, sartu dut esaten da moduan, sartu inbar nuen ala nola, eta baina bestela, daukau, txipiroiena, saltza berda, beltza, hortako erabiltzen duguna, kipula. Pilpilla, ez dala, horixa, eta txurixa dela? Txurixa da, mesedez. Hombre, pilpilla da, zurixa, gutxi gora bera. Gutxi gora bera, bai. Erdi daltonikoak garen entzako zurixa izan alda. Ez da, hau, gutxi gora bera. Aizu, Patri, nire kolorekin ez zertu, mesedez. Gaina politia geratzen zan, oso abertzalia horre, Sabino anaiak zeuro hortan, arana anaiak, parkatu, hortan oinarrituko ziren ikurriña itxeko gara. Ziur baiet. Saltza berdia, lehenko eta bain, saltza berdia itxeko, perresila, baratxuria, eta gero, irina, trampa inda, arraia bera botatzen duen gelatina. Gero izango genuke, txipiroiana. Kipula, ni piper berdea, batzuk tomatea bai, beste batzuk ez, eta txipiroiaren bera botatzen duen ura, garrantzitsua da, ze bestela ezingo zan egin. Azkenean hori da, erregozitako txipiroian ura behar du, eta tinta. Pilpilla, dala, oliba, baratxuria, pipermina bai ez, izan ezkero, eta makaia botatzen duen gelatina, eta falta zaigu, bizkaitza saltza. Hor azken izango zen, kipula gorria eta zuria, nire kasuan, batzuk gorriakin bakarrik, piper txorizeroak, eta gero, berez, ezer gehiago. Horrekin, bakarrik horrekin tomatia inezeiz.
Horrekin bakarrik egin aldozu. Urdai espikua... Horre botatzen dizkio, sagarra botatzen diot, ogi pixka bat loditzeko. Baina zer daukate berezian... Oinarrizkoak horrek. Bai, baina eta Laurak zer daukate? Elkar batuta? Olixua. Ez, oso saltza marinelak dira. Bai. Normalean beti arrainarekin lotura daukaten saltza dira. Beti, ez, horrek usten da Euskal Herriak itsasoarekin ze lotura daukan, Bai. ze Bizkaitar saltzarekin, bajan aldugu txerrianka batzuk, badaude aragi batzutan erabiltzen dela. Bai. Baina bestela, normalean, bakaioa Bizkaitar saltzan, eta besteak, txipiroiana, bai ero bai, itsasoakin lotura dauka. Saltza berriak, bai ero bai, itsasoarekin lotura dauka. Eta pilpilak, zer esanik ez. Orduan horrek usten da, ni jendearekin hitz egiten du, kanpotarrak eta, esaltzeko Euskal Herriak, ez badut esautzen Euskal Herria, ez da, hemengo sukaldaritza, esaten da, sukaldaritza bat, zein non itsasoak garrantzi izugarria dauka. Ezin da imaginatu Euskal sukaldaritza itsasoko itsaskirik gabe, ero itsasoko arrainik gabe, ez gabe. Ontxe edo, aspaldixan jase gara, turismoa da pila jasotzen hemen Euskal Herrixen, eta beti jendia dauka sartuta, ez, Euskal Herria joan gonaz, txuleto jon bat jatera, beti txuleto jakin da, txuleto bai, goxua daukau, baina ez duz ikusten jendea da, esaten, etorri binaz, bakaioa saltza bizkaitxar baten jaten. Eta hortara bai etorri bidaz, azkenean gure betiko errezetak, gaur asteazkenetan aldarrikatzen ditugunak, eta horre da gure gastronomiako ikurriña, zigorrak esan da den bezala. Bertzakin izkinetan. Ikurriñan gorrixa pipermina ote. Piperminakin. Piperminakin, aputxo bat, grasixa aputxo bat emon bijako bizitza. Hasi gara, claro, bakotza bere txera. Hemen beti esaten duguna, errezetak, gauza planteatu aldugu, baina bakoitzak gero bere gustora egin ditzala. Eta pikanteana bada zerbait, oso nik guretxean onartzen dut, pixkanaka txikie izartzen ari naizela, baina neurri txikian, baina ja eskertzen dute. Duela 2-3 urte, gaur egun jaten dituzten gauza batzuk esango zuten, aita, pika egiten da, ez. Hori ere, jumer da pixkanaka sartzen, Hori da, gutxinaka, hombre, 2 urtekin, titixa utzi da. Da pikan tabasko apurtxo bat emoten botazo ez dakit, ona izango da. Hori Mexikon esaten dute, biberoia sartzen dute tabasko pixka. Bai, ala. Ona noitzen juten dira. Umeko itxabak. Hemen txe, ardo txurixa. Ona, eta lurruntzen dan bitartian, ikusten duzuea zarata itxen dauela, goiaz, perrexila apurtxo bat mosten, saltza berdia da, berdia dalako. Eta holaxe, azkenien patati hau lehen ezagostasun legatza etxera eraman biotela eta holan sartuko labian da prestatu dautziot, ez? Baina bat erabiliko zuen. Patata? Legatza. Legatza bai. Bai. Imagina, erosi dutela da, bakarrik erakusteko da. Batzuk hori itxen dauen patatai, Patatai erakutzi, sapori emon. Egia da, saltza berde bat, bakarrik salda potente bat baldin badaukagu, sapore aldetik eta izango zuen. Eta hemen behira zemata ezur bota dizkion. Honek izango zuen sapore aldetik ez zitzaion faltako askorik. Egia da, gero, lehatz pixka bat horrela batzia, eskertzen da, eta jateko garaian, zer esanik ez, eta gehiago olako atal badanean, baina, bueno. Hemen, ardo txuria bota digun hontan, beti esaten dena, gustoak. Eta hemen Patrik esan du, erango genukeen ardo txuri bat, ero txakolina. Garrantzitsua. Txakolina ere erabilian du, errezeta hoetan. Txakolin botila bat daukazuela hor, asteburuan erosi duzu eta ez da izan, eta punta geratzen zaigu. Bueno, errezeta honetan ere txakolina zoragarri geratuko litzakikupe. Jota, txakolina badala gauza bat aldatu indana urtietan zehar, Eta, adibidez, nire amama Juanitak, txorin ikusten dauela gainera egunero. Aupa Juanita. Aupa Juanita, bengoa. Eta nire amama Juanitak beti iraten dau. Edo, ardagoan naparra, beti beratako naparra, edo Errioxakoa. Eta gainean nire amama, oso haimingua, oso abertzalea da esatu dutxasunean. Mama, txakolitxo bat. Txakolixa, hori ez da ardago ona. Baina gaur egun itxen dien txakoli honekin. Karo, berak memorixan dauka itxatxita, balen behazerrixetan eta itxen zituzten horre txakolixak igual garratzak edo. Eta buruko mini handia uste zutena, nik kontatu diatena, nik ez dut olako esprintzen. Ez, egia da, txakolinik nilen zitzaidan gustatzen da nuen edaten, baina gaur egungoak ez daukate zekusirik. Guk harreman gainera onditxa dauka Bizkaiko txakolinakin bereziki.
hor bakizu Euskal Herrian 3 jatorri izendapen dauzkagula, Getariko txakolina, Bizkaiko txakolina eta Arabako txakolina, eta bueno, hor, zakit, nik uste dut gehienok orain gaur egun, begiak itxita askok lukete jakingo ardo txuri bat edo txakolin bat, bueno, txakolina bixiagoa da, graduazioa aldetik eta 10 eta 12 gradu artean izaten da, txuriak eta altuagoak. Tradizionala, bai. Igual jakingo oso. Tradizionala gurotezan bat Getariko dana oso aparduna, igual jakin oso, baina, bueno, gaur egun. Salda hau, iragazin bi hau, baina iragazi baino lehen honek irakin aldi potente bat emode hau, gero bitxa edo aparrak endukotzau, eta gero patatai botakotzau. Eta patata, ja, bueno, dauzenean hor biguntxo, etorriko gara bueltan, legatza botaten, eta perrexila. Zagestera koloria bebai, ilundu ingo da, eta perrexila, bueno, nik azkenengo momentuan botata dutzat, isa azkenengo momentuan. Plo, eta saltza hau berdia baino gehiago laranja horiska da. Ja, baina lo ditzen nola zidan ja. Bai, hor patatan almidoiekin eta, baina botakotza bia, bere koloria. Rexila, ezin dana falta. Betu, txakolina eta zegoen gara lehen hitz egiten, eta ez dugu ipatu, bueno, batzuk ardo zuria, bueno, txakolina badauka bere berezitasuna baita, ardo zuriak ez bezala, bueno, ondarrebi zuri eta ondarrebi beltz matza bakarrik erabili aldala, txakolina egiteko. Eta gero, bueno, Galizian bebadok, bitu, hau nola da? Galiziko... Albariñoa, godello. Albariñoak eta baita, badaukate txakolinakin antzekua alturan egiten dela baita. Hor matza alturan doa, txakolina bezala. Eran gehiago da, esate dute, beko esetasuna eta egiteko eta hori. Baina egia da, alde hortatik, bueno, badaukatela antzekotasuna. Bukan ikusi dituguna, esan behitu. Gure txakoli maztien antzekoa, egia da, altura desentean zeudela, Bai, hor, Ribera Sakran eta egon zinenean. Bai, Ribera Sakran baino, horrek albariñoa eta hor kostaldean gehiago da. Eta, bueno, horre erabitu onak, Bai, eta egisa da, badaukiela saporian, badakit estila berdina, baina badauki garratz puntu hori, edo, ez? Bai, antzekotasuna bat badaukate, gureak hobeagoa dira, noski, asko zobeagoa txakolinak, eta aukeran Bizkaikoa baldin bada, hobe. Hemen bakoitzak bere alde daiten duela. Etxera. Erratzakit. Baina, txakolinetan ere gaur egun mundua da, ze badaukau txakoli gorriak, txakoli beltza dago, txakoli hor Bizkaiko horre izendapenean badaude txakoli bereziak, apardunak bebai, osonak, gozuak batzuk badau solan, hau bendimia tardia deitzen dana, apartak, bueno, lan oso egiten ari dira, eta egia esan, txakolinetan, nik onartzen dut, orain, juten garenean asteburuetan, ero lagunekin holan zerbait, bazkaldu baino lehen, txakoli batzuk gustatzen zeira lartzean. Hori zein izango gustatzen baina? Ja, baina ni lehen neukan oitura, bueno, zen ez du, zurito, zerbait hartzearen, jendeak hartzen zuen, da, Marianitoak eta ni horiek ez ezki gustatzen bat ere. Ontxe anekdota bat kontakotzut, txen lehengo, lehatza, hementxe jarriko zau, hori, xolomo bat jartzen badagoen lehatzana, izango ziren 2 minutu alde bakotzetik. Hementxe, 2 minutu uste guztira izango dela. Bueno, honek, bai. Ikusten, bueno, lo ditxu ebadi, Lo ditxu, honek beharko du pixka gehiago, igual bai. Vale, joango gara holan, aputxoak kosinatzen bitxartian kontakotzut historixia, eta da, Denisek nire itxitxa ezagutu zuen lehengo aldixa. Bai. Eta aurkeztu notzan, eta nire itxitxa zan, gainera, bueno, ergoi barrekua, oso, bueno, berez mendarokua, baina oso euskalduna, eta Denis aurkeztu notzanean, esotan grazia asko itxen. Zer? Zakixen euskeraz, bueno, horaz izan, ez dakize, eta... Belarri motzak arriban etzera. Txartu hasi izan, ez? Txartu hasi izan lehengo da, zuk euskeraz bakizu da, berak, bai, bueno, euskaldun berri bezala. Baina berak, ez zauen apresiatzen, esan dezagun holan. Eta joan gien tabernara, da lehengo gauza da, bueno, gazte, segurozu, eta Denisek, bueno, zerbeza bat. Zerbeza. Alduenak ez da zerbeza. Hori, eta gero joa ditu, eta ze pentsau jatzu, mutila, tesabestan. Lehengoa, barre asko itxen dau. Zerria demasiao. Egia, gustatzen egiten du. Horan, serioa, ez da serioa, eta bigarrena, ez jako ardaurik gustatzen edo. Zerbezi eskatu zen, da bestia ardauakin geratu ez, ardau eskako gustatzen hori, ez da gizona.
Bueno, ba. Baina, ostra... Hori, a ber, aititxak 85 urte daukan. Lehengunean jarri zuten, ez da noizko grabaketa bada, baina fariri olako bat egiten Bai? zioten, fari. Eta esaten zen, gaur egongo gizona zen nahi zuzatea. Horrek ustituzu batzuk. Erosketak inda kaletik eta... Bueno. Eta zen nahi zuzatea, emakumeak etxean gizona behar du. Behar du gizona, konfiantza. Hori bota, eta nik... Hori machismotik baina eske badagoela jendeak gaur egun holan pentsetzen dauela. Osea, oia, eta ez ardauenean zure jitekin, arrazoia, ez da hori zerbezat eskatzen da. Baina hori entzuten da, esatez zuta, batzuk horindik gaur egun holan pentsauko dabe. Osea, zer da hori, arrapa zintzilikatzen da hori. Askotan, galdetzia, hobe ez dau. Bueno, honei, emongotzau zigorrak esan daben bezala, pare bat minututxo edo, bia itxu, eta segitxuan etorriko gara, Tasatzen. Tasatzera. Bueno, bintxe, haukau, saltzia... Bueno, patatak saltza berdian, legatzakin, saltza berdian, patatak. Hau da, goi mailakoa. Batzuk badaude, arrautza egozia botatzen, idarrak botatzen izkiotena, nik... Zainzurixak nik beba ikusi izan dut. Ni hori da gauzat, hori lebatzai da oso tipikoa. Txirrak. Eta ura botatzen dira, txirrak ondo, txirrak onartzen du. Baina zainzurien ura, ni ezai gustatzen zainzuri zapore gehiegi ematen dio. Eta iten naiz... Batzuk esango dute, patata taleatza. Hori da, nikua. Eta aitortu dut, hau, honik pikante puntua baukala. Aprobatu oso... Patatak, saltza berdian. Pikante puntuarekin. Pikante puntuarekin, hori beti. Gero, gaina, bitu, arrain salda, hartu inberdizu pixkat, Bai. Gogoratu, kokotxa saltza berdian inber ditugula. Iringabe. Parre batzu botako ditu. Zo ba. Lehenko patatia. Aber ligatzen dauen. Ze patatia da protagonista gaur. Zapurea, zoarria. Bai. Pikantea. Bai? Bai, nik hartu atzat, bixi. Oso ona, Vitali. A ber, batetik amarrera. Pikantea, iru. Alberto, hau esen, pikantzen du pila bat. Pila. Ezin da txela. Bueno, ointxe goiaz, kokotxekin. Legatz eta saltza berde kontuekin jarraitzen dugu txorienen, eta aurreratu bezala, kokotxak ingo ditugun. Klasiko handi bat, eta hemen ere, hiru lau osagaiekin nahikoa egingo duguna. Dauzkagu, kokotxak, oliba, nola ez, baratxuria, perresila, eta ardo pixka bat, eta bada espada, Patrik hor sobratu zaion salda. Eta, lan egiteko modua, hauxe. Oliba olioa sartagin batean jarri, baratxuria bertara bota, martxan jarri, eta hau dantzan hasten denean, itzalizua eta kokotxak azala gorantza dauzkagula, bertan jarriko ditugu. Pixkanaka mugitzen hasiko gara, ardo txuri pixka botako diogu, eta loditzen hasten denean, zutan jarriko dugu, eta erorre hongo gara jolasten zuarekin itzali eta piztu. Ikusten badu, lodiei geratzen dela, salda pixka bota, perresia gainetik bota, eta zerbitzatu. Orduan, hemen, goi mailako kalidadezko produktuak izan da, printzipioz, eta esku muturrona baldin badaukagu, ondo atera beharko luke. Baina ez da beti gertatzen. Eta hor trukoa da, zein da? Bain baratxuria botako du hemen, hau dantzan hasten denean, irinkoiara da txiki bat botata, horrekin, saltza lodituko dugu, bai ero, bai. Baina, blokeatuta daukat. Ez du egin nahi. Ontxe. Txak, eta dantzan hasten denean, esan dakoa, kokotxa bertan jarriko ditugu. Oin kokotxei gatza bota, eta itxoitia besterik ez zaigu falta. Hemen, honek ez dauka misterio handirik, Hor, eskumuturra, dantzan izatea. Eta bauka trukua lehen gaia ona izatea, eta perresia freskoa. Ze norbaitek niri ataratzen besta, saltza berde bat, perresia potoskuak horren lehorrak, zota azarretu ingo nintzen. Hori jendeak erosten du. Ze, egia da, egon, eta handaude beti. Bada, hau. Juten zara, pot honek... Ez dakit norbaitek erosiko da, baina egon bada. Bai. Nik erabili izan dut, katerinoko enpresa handietan, egiten duzunean, lehatza saltza berdean, 500 dako, ero 5.000 dako, hori zehatzen eza ibiltzen, eta lehorra ibiltzen da. Baina zapori ez da berdina. Eta gaur egun bai, olako katrinetarako eta imaginatzen dut izostutako eta salduko da biela, ez?
Osa, freskua, baina izostuta, lehorra biharrean. Lehorra biltzen da normalean. Bai. Izostua norberak inaldu hartu, eta nik, landan lan iten nuenean, eramaten nuen, xeetu, izostu, eta erori rebeltzen nuen saltza berdeak, eta horrelako gauza egiteko. Gero gainetik, ez da berdin geratzen aske ez, baina saltza berde bat egiteko, desizostutak gero, nahiko baliokotzat izan daiteke. Horre die kontserbatzeko pilerak, ez? Bata daukotzen perrexia freskua, hau da hortutik atara berri, edo erosten dauzunean perrexia osua, hori baukatzu edalontzi baten sartzekoa, uretan, eta oskailuan gordetzekoa. Horrek iraungotzu, egun batzu bai, da gainera, bi egunetik behin ura aldatzen bozu, ondoekan, iraupen handixagoa dotzazu eman. Baina, perrexia etorten bada mostuta, hau da, perrexia freskua bai, baina mostu daukitzen bozu, hau da, zigorrek pototxorretan daukana, adibidez da, dana esposo erabiltzen, hori bai gomendatzen dela, beirasko ontzi baten sartzia, utzik, eta holaxe, hermetiko baten, oskailuan, eta horrek iraungotzula, astetxo bat edo, bai. Nik gehituko nagoen, holan, sukaldeko paperian edo sartzia ura kentzeko, edo lehortzeko apurtxo bat gehiago. Eta beste batzuk itzen dabe hori, izoskailuan kubotxotan edo gorde. Baina nirizke desizuztutako belaruzaintxuak, zara asko gustatzen. Galdu iten dabe. Egia da, aukeran, eta perrexila bada zerbait, normalean, barrandegira juten bada, egia da, arrandegian eskatzen badu, normalean izaten dute, olen oitura baseon, da ni juten naizien arrandegian, beti galdetzen, sigar perrexilleri behar duzuta, bai ez, segun zer zetan erabili behar dudan, eta, egia dago hortuan, amanian badaukagula, eta hor, arrandegian eskatzen baduzu, eta bestela gaur egun saltzen dute, baita fruta dendetan daulan, badaukazu aukera. Bitxea, dekorazio bezala aukitzen da arraindegi batzuk, arrainen artean, eta beste batzuk horrek plastikozko berde, perrexia izango bazan bezala, baina holako marra handi batzuk berdiak, hori bai dekorazio bezala aukitzen da. Nik ikusi izan da, ez da berdina. Bueno, ikusi duzue, paratxuria dantzan hasi danean, kanporatara, lehatza, kokotxak, gora behira, zala gora behira daukatela, azala itxusia hau izango zen, beltza, eta ez da gora behira. Eta oin, zutan berriro jarriko du, suabe, ardotxuri pixkat hemen botako diot, lehen esan dudana, ardotxuria ero txakolina nahi izan ezkero, txorrota bat, eta gero, oin, gelatina botatzen hasiko zaigu, pixkanaka gure kokotxak, eta hau dauka, ez du irakinin behar, fuerte, hor, holako txiki batzuk, ataratzeakin nahikoa dauka. Tamaino honetako kokotxak, normalean 4-5 bat minutuan egin dagoengo dire. Ez dute askoz gehiago behar, Beraz, trukua pazientzia. Bai, ez dago zer gehiago hortu, eta betxo, egotea, ero irrati entzuten, ero zure aldamenean dago, zure lankidea, ze kontu kontatzen dituen, entzuten egotea. Pazientzia tala duzut, pazientzia behar darako, gaur egungo plastikozko botilen tapoiak aguantatzeko, ez? Azken aldixan, ikusi dozue, igual, plastikozko botilen tapoiak, ez diela kentzen hor aldamenian geratzen diela. Eta batzui hori, oso deserosua pentsatzen jake. Sudurrean joten du beti. Sudurrean beti, hori bada aukere bai, indarapur bat itxeko eta kentzeko. Baina hori dator estrategia batetik Europar Batasunetik, ez? Azkenian da, hainbeste ez kutsatzeko, edo, azkenian, behintzat plastikua, leku berdinean egoteko. Ze bestela jendeak itxen dauna, botila alde batera eruen, tapoiak galdu itxen jako, orduan, behintzat, hori, berziklatzera eramaten dozunean, dana batera joaten da. Egia da, ni normalean horlako botilak eta botata ikusten dituzunean, naturan, eta normalean tapoita guzti ikusten dituzu beti, eta ez da, niri inoiz ez da galdu tapoi bat olakoa, eta, baina bere zentzua badauka, Nik kolekzionatzen, ez da kolekzionatzen, baina gordetzen egin nintzen, egon ziren batzuk, eskoletan da diru ataratzeko. Diru ataratzeko, horrek gordetzen zabien, eta hori, olako diru laguntza bat, olako kasundako, kasu berez izendako. Eta hortarako gordetzen itxun, baina bestela, ez eta askatzeana, eta egia da truko hartzen behaz, hasieran esan dut, sudurrean joten duela, baina hain ja badakigu hartu, mostu iskina batera, eta aldamen batean jarrizkero, gaina atzera, niko atzera egiten dute,
Eta, bueno, horrena nik uste dutala, oitzea, ez? Beste gauzatzutara oitu ginen moduan. Bai. Eta gero, zilegi da ez, hori ez, erosotasuna sakrifikatzea ingurumenagatik, guregatik bai. Bai. Bai, gainera, gogora ezagun, honek tapoiek bide dauela 100 eta 500 urte artean deskomposatzeko, osea, eske... Aurten batri usaiekin geratu ginen harrituen, tokatu zitzaikon, badakizue, urtero juten gara Bilboko jaietan, antxosnetan, baskari bat ematen, 250 300 lagunentzako. Goizeko, zazpiterrietan hile geratu ginen, 3 sukaldariakan, eta ikusi genituen garbigileak, orduen, sortzirak inguru izango zein ja. Garbitzen lurra txosnetakoa da. Lehen antzeuden plastikozko edalontzien mendiak, hori zeuen, oin da edalontziak horiek erabiltzen du, erabilpen horrek berrera biliten direnak, eta horrek gorde egiten ditu jendiak, eta ero etxea emate ditu, eta bai, bate hon bat lurrean bat zegoen, baina lehen, han sortzen zen zikinarekin zer ekusirik ez, eta alde hortatik esan du, betxo, ondo da. Horrek, edalontzi lodixauak ez, Bilboko jaixak, edo Maritxuka joi ostiral honetan dira gainera. Edo horako, bai, 2 euro gehiago edo euro gehiago daintzen zula txosnetan, baina gero hori berrera zaikela, soka batekin joen, da bardinakin joen. Niri hori pentsatakat iniziatiba, sokak eguten dien horietako esara? Zintziliko lehen ematen duzu? Ni poltzuan horren lotuta. Lepuan ez. Zer moderna. Lepuan koiarrak, baina poltzuan lotuta bai. Betxo. Bona, hemen ikusten dugu pixkanaka. Si, ale ze behiratu ez da, galetu ez da zunean. Nik egizan, erabate dut eskuan, ni hori Ze fama! sokakin eramatean baduka, sokatxua pasatzeko eta, ni sokatxuan kontu hori zen ez. Ondo goten da, gero bakoitza beria zein dan jakiteko. Baina eskuan joaten zara horrekin? Eskuan, batetik bestera zen bitartien eskuan. Beti beteta. Beti beteta, baina eskuan eramaten zut, ez da, nik gustatzen zaitu, panderua jotan egon zen modun, hori erabiltzea, eskuan beti zerbait behar duten, renten nitutea berritut. Bueno, hemen pixkanaka, jakusten dugu, nola, botatzen hasian bere gelatina, hemen kontutan euki daukagula. Olioa, kokotxak botatzen egin gelatina, eta ardo txuri pixka bat. Orduen, pilpila, hemen saltza berdia zein izango zen, pilpilak, gelatina lortu behar du, olioa, hemen bota dugun likidoa, dena batzea eta egitea olako emulsio egonkor bat, ez mostea. Orduan, oin, pazientzikin, ikusten modu borborrazten dela, atera, kanpora. Temperatura altu ez zaigu interesatzen. Horrela bueltatxo batzuk, berriro ona, eta horrela. Sigur, hemen balixoko zauen hori irastontzi batekin holan emotien bakaiago itxan jakonan bezala? Bai, baina honek esan dagoa, oraindik, bitu atalauek gordina daude. Eta temperatura altu ez dauka, oin jongo da, bueno, egun da, esan nizu goratzen Indiako bidai hori, eskerrakin nuela Indiako bidaia, bestela, bueno, oin, utzin berri boni, holan, ematen jungora, eta 4-5 minutuan, hola nazidanetik, nik uste dut inde izango dula, perresia botako dio, beldur gabe, eta ikusten badu lodi geratzen dela, salda pixka bat. Ura botal diogu, baina aukeran, arrai saldatxo bat izan ezkero, hobe. Jo baina ari nintzen lantaldeko batekin hitz egiten, eta esaten nion, hau ez da pilpil bat, ez da loditu behar pilpil bat izango asan moduan. Emulsio fin bat. Hori da, ez dauka, eta egia da kokotxan egiten badugu, lortu aldugula askoz ere lodiago, baina saltza berria berez, da, saltza bat fina. Ez du izan behar gelatino olako saltza lodi bat, ez? Hori ez du bilatzen. Eta hemen, arrautza galdarrastatu bat, egon jartzen badiogu ero honi. Oindik eta hobeto. Listo, gure kokotxak, lehatz kokotxak, saltza berdian, honekin, listo, kalisto. Zardezka pare bat. Eta hau da, baita, janari bat, jendeai, kanpotarrek, gelatina puntu bat daukatela eta esaten dut. Dauzen goituakin? Bai, zai gustatzen. Eta ulertzekoa da. Gustuak, bai. Guri hemen txorienen asko gustatzen jako. Bai, guri lankide zuai hemen etxegabiz burrukan, nore janbitxu, norek eramango den taperra faltzeko etxera. Inork ez, ni bakar. Zigoriturretak, eta bere familiak afalduko dau. Eta bixar ostegunerako, beste bi errezeta ekarriko ditu guk etxetik. Bai.
zuek bakarrik daukotzue ona etortz. Hori da, ondo izan, agur arte. Agur.